Eguraldia saioan ikusi duzu oraintxe, giro aski atsegina dugula gaur ere Euskal Herrian, Lapurdiko kostaldean ere bai, eskuin eta ezker mundua, egun paregabea, airea berritzeko, oinez ibiliz, eman dezagun. Biarritz eclipse. Lasai egoteko musika ere eta gaur Patxigarat kantaria gurekin izanen dugu, Biarritz bere kantu berria molde sinfonikoan eskaini du berehala entzungai. Biarritz s'effondre. Arratsalde on Biarritzetik eta lehenik hasteko ekonomia solas, Baionako merkataritza ganbaran kezka, munduan zehar ziurgabetasun handia dago eta horrek kezka sortzen du hemen ere Euskal Herrian ere Olaso. Ziurgabetasuna nagusi Ipar Euskal Herriko enpresetan. Halaxe ageri da merkataritza ganberak argitaratu dituen 2024ko azken seihileko eta 2025 hastapeneko xifretan. Ziurgabetasuna, hauskortasuna orokorki, inflazioaren ondorioak beti hor direla eta biziki ahuldu dituztela orokorki lantegiak, badira nabardurak sektoren arabera. Baina ere mezu baikorago bat emaiteko, tokiko lantegien egiturak, ardura, familia lantegiak, urte hainitz hauetan sortuak izan direnak eta heien kudeak eta moldean beti egonkortasunari, iraunkortasunari eman dutenak lehentasunak, badutela ere heien baitan gaitasun nahiko azkar bat, momentu txar hau, momentu korapilotsu hau gainditzeko. Inflazioa da enpresa gehienentzat arrangura nagusia, gertutik zergen pisua eta eskaeren jaitsiera. En troisième position, ce qui revient fortement, c'est l'impact des charges. Hala ere, sektoreka egoera ez da berdina. Parraldeko industria biziki aeronautika ere lotua da, edo elikagai arloari, eta bi sektore horiek indikan ondo erresistitzen dute. Eraikuntza arloa alderantziz gehiago sofritzen du, bereziki etxe bizitza askoz gutiago ekoizten baitira, etxe bizitza berriak. Turismoak ere ukandu 2024 urte kompleksu bat, bereziki eguraldia ez baitzen baitez bada ona, eta ere segurazki kontsumitzaileek gehiago kasu egiten baitute heien antzien konduei. Langabeziaritako kionez, Akitania eta Frantzia mailan baino apalagoa da Baiona inguruan 106tik beherakoa izan da 2024ko azken hiruhilekoan. Euskal Hirigune Elkargoari ere kritika egin diote merkataritza ganberatik. Regardez ce que vous faites. Lorsque vous avez des frais de fonctionnement, des charges de fonctionnement qui augmentent en 2 ans. Enpresentzako erraztasun gehiago ez jartzeagatik eta gehiago ez aurrezteagatik. Un équilibre et essayer de maîtriser des dépenses. Osatu nezake politiko agintariek on lezaketela inspiratzea gaur egun lantegi modernoak kudeatzen diren moldei buruz, hobekiago baliatzeko diru iturriak, hobekiago egokitzeko eta babesteko egitura horien diru iturri lehen diren lantegiak. Etorkizunari bekira. Heldu diren bizpahiru urteak, segurtasun faltazko urte handiak izango dira, Ipar Euskadirentzat, zeren zoritxarrez gure etuzte ingurua Frantziari lotua baita. Hauteskunde garai hainitzak izango dira, legebiltzarreko hauteskundeak behar bada urten berean, urrengo urtean udal hauteskundeak eta ondokoan presidengoa. Eta bat ere ez dakigu, zeri buruz doan Frantzia. Hori guzia testu inguru geopolitiko oso kompleksu batean, nun Europaren ahultasunak biziki argi agertzen diren main gainean, eta nun guretzat hasteko ekonomia mundutik argi ikusten dugun Europak behar duela indartu bere botza azalarazteko mundu mailan, zeren gaur egun lehertua da podere militar handiak dituzten herrien artean. Herri libre bat mobilizazioaren aurkezpena egin du gure eskuk Baionan. Datorren ekainaren 7an, Herri libre bat Euskal Herriak erabaki lemapean Bilboko kaleetan eginen den ekimena. Benetan egin nahi duguna Bilboko kaleetan delako herri gizako selfie bat ateratzea. Autoestimo ariketa bat egin beharra dugu eta baita ere lurralde bakoitzean estatus politikoaren inguruan edo burujabetza prozesuan ematen ari diren urrats hoiek
auspotu eta bidelagun sentitu behar gaituzte baita ere beste ardura batzuetan dabiltzanak. Beraz, herritar oro, ipar naiz hegoalde, ekainaren 7an, milaka eta milaka kaletan elkar aurkituko dugu, larun bata da, egun osorako ekimen polita izango da, eta gogoan izango duguna. Herri libre bat eta elkarrekin erabaki. Herrialdetako etorkizun politikoa erabakitzeko eskubidean oinarritu behar dela aldarrikatu dute beste behin, gure esku dago dinamikak hainbat mugarri izan ditu eta hau ere halakoxea izatea nahi dute. Segitzeko musika orain, operarat eramaten zaituztegu hementxe Miarritzen Gardumidi aretoan gonbidatu berezi batekin. Bien sûr, j'ai le vertige. Biarritz s'effondre. Patxi Garat kantari lapurtarra opera Biarritzekin eskuz esku orkestra eta laguntzaile Andana Biarritz izena duen bere kantu berria eskaintzeko lehen aldia da Saratarra molde hortan sinfonikoan aritu dela. Comme une ombre. Berezia zen, eta nire kantua Biarritz beraz egin dugu hemen sinfonikoarekin, eta badira 55 musikalari, bihotz bat 130 mutiletan eskekin, eta beraz elgarrekin eta publikoarekin ere bai kantatu dugu Biarritz. Mais la grande plage est éternelle, sauvage et fidèle, comme une ombre. Emozio asko, eta begiratu nahi dituen, ez da errepikatu dugu jadanik 5-6 aldiz, ez dakit, eta nahi dituen begietan begiratu, nahi nuen ere bai bihotza begiratu begietan, ikusteko nola sentitzen ziren haiek, eta nola sentitzen zuten abesti hori. Biarritz s'effondre, quelques secondes, d'accord. Plage est éternelle, sauvage et fidèle, comme une ombre. Biarritz s'éclipse. Mugimendu bat bada, badakizu, egiten zularik pop musika aski susena da. Bada bateria bat eta ematen du erritmoa, eta hor erritmoa pixkat uain bat bezala da. Mugitzen eta hartzen zaitu. Eta berarekin joten bazira ongi pasatzen da. Biarritz s'éclipse, à chaque fois que le ciel s'efface. Patxi Garat kantariak Le Monde Beau mundua ederra da disko berrian plazaratu du duela guti, 10 bat kantu, sorkuntzak, arekidatziak, lan berria eskuin eta ezker erakusten du eta abenturak aintzina segitzen du. Egingo ditugu kontzertu batzu, joaten gira Francophonie de La Rochelle, adibidez, eta espero dute hemen ere bai izango dela kontzertu bat, eta iazkin nahi nuke horiekin segituz, eta berezia da olako musika egitea elgarrekin, hor badira aire ezagunenak, eta hartzen zira batzutan ere zure kantu tipia olako orkestrarekin handiagoa izaten dela. Sauvage et fidèle, comme une ombre. Mikel Laboaren Txorian txorirekin goazen berriz opera Miarritzerat. Hauxe ekimen zabala da opera denen esku emateko deneri erakusteko gizan.
initzek gogoan ditugun klasikoak, molde ikusgarrian eskainiak eta laster itzordu berria, Miarritzeko Gardumidi aretoan beti, maiatzaren 28an, orduan Beethovenen pozaren ereserkia eskainiko dute. Jaun andereak izan untza, eta arratsalde ona pasa hemen ETV baten.